Bigarren puntua, lanaren garapena. Hizkuntza inklusiboa, terminologia erabilera. Hizkuntza inklusiboa pertsona guztiek bere burua aintzat hartuta eta errespetatuta sentitzen dituen komunikazio modua da. Horretarako terminologia egokia erabiltzen da, bazterketari edo estereotipoak dituzten hitzak baztertuz. Hizkuntza inklusiboak pertsona bakoitzak desberdina dela onartzen du, eta identitatea, gaitasuna edo egoera desberdinak dituzten pertsonak ez ditu baztertzen. Horrela, hitzez ere berdintasuna, duintasuna eta partxea bermatzen dira. 2.1.1 Terminologia errespetuzkoa. Ordax Naia 2025 11/11 aldagela egokituta desgaitasuna duten pertsonentzat argazkia. Artundagako kiroldegian Basauri. APA 7 referentzia bezala. Mezua ikuspegi sozial inklusibotik planteatzen da, eta horregatik ez da zuzena da. Desgaitasun duten pertsonentzako aldagela egokitua. Esamoldeak pertsona lehentasuna du. Ez bere egoera, hortaz, hizkuntza errespetuzkoa da. Helburua ez da baztertzea, baizik eta eskubide berdintasuna eta irisgarritasuna bermatzea. Balabide behar dutenentzat erabilera egokia ziurtatuz. Ere, beren errespetua eta zaindu erabilera esamoldeak ardura kolektiboaren eta zaintzaren kulturaren aldako jarrera erakusten du. Hori eta mezua zuzena eta egokia da. Hizkuntza arduratsua erabiliz gizartea inklusiboa baten alde egiten dutelako. 2.1.2 Terminologia errespetuzkoa. Ordax Naia 2025 11/11 Terminologia egokia TikToken bideo bat. Gaur egun mugikortasun urriko pertsonas con movilidad reducida terminoa egokia da. Mugitzeko zailtasunak dituzten pertsonak izendatzeko. Forma honek pertsona erdigunean jartzen du eta ez du etiketatzen. Egoera zehatz bat deskribatzen du, modu neutro eta errespetuzkoan. Bestalde, terminologia honek ez du suposatzen ez falta, ez gabezia baizik, eta pertsona batek ingurunea erabiltzeko dituen baldintzak bereziak. Hala ere, garrantzitsua da ulertzea termino hau ez dela ezgaitasun guztiak izendatzeko. Mugikortasunari buruz hitz egiten denean erabiltzen da beste ezgaitasun bat dagoenean. Behar diren beste terminologia erabiltzen dira. Hausnarketa gisa, komeni da pentsatzea hizkuntza nola baldintzatzen duten errealitatea. Hau da, nola izendatzen ditugun pertsonak, terminologia egokia eta zehatz erabiltzeak, errespetua, ikusgarritasuna eta pertsonaren duintasuna indartzen ditu. Horregatik terminologia kontziente eta arduratsua erabiltzea ezinbestekoa da. 2.1.3 Terminologia desegokia. Ordax Naia 2025ko 11/9 I am Semko klipa bideoa. Bideoan mutilak erabiltzen duen atzeratua retrasado hitza ikuspegi mediko-biologiko batetik planteatzen da. Desgaitasuna gaitz edo akats gisa ulertzen duelako. Horrelako hizkerek gizartean oraindik presente daude aurre iritziak eta estereotipoak negatiboak islatzen dituzte, eta desgaitasuna duten pertsonak duintasuna gutxitzen dute. Ikuspegi sozialetik desgaitasuna ez da pertsona akatsa, baizik eta gizarteak sortzen dituen oztopo fisiko, sozial eta jarreraren ondorioa. Horregatik hizkuntza zaintzea eta errespetuzko terminologia erabiltzea beharrezkoa da. Hori dela eta hitzak ez da zuzena izan ere. Retrasado bezalako terminoak iraingarriak dira eta pertsona baten balio murrizten dute. Gainera, horrelako terminologiak baztertzea soziala indartzea dute eta desgaitasuna duten pertsonen parte hartzea berdintasuna oztopatzen dute. Programen gisa atzeratua retrasado bezalako hitzen ordez desgaitasuna duen pertsona erabili behar genuke, pertsona lehenetsiz eta ez desgaitasuna. Helburua da pertsonaren duintasuna eta identitatea erdigunean jartzea. Azken finean, hizkuntza errealitatea eraikitzen duenez, gure
hitzek gizarte inklusiboago bat sustatu edo bazterketa indartu dezakete. Beraz, ikuspegi sozialetik begiratuta komenigarria da pertsonaren duintasuna errespetatzen duten, berdintasuna sustatzen duten hizkuntza erabiltzea. 2.1.4 Terminologia desegokia. Ordax Nahia 2025ko 11/11. Albistea, El Correo. Al viste viajeros bajan a pulso a un discapacitado del tren de Orduña esaldian discapacitado hitzak pertsona bere desgaitasunera mugatzen du eta ikuspegi mediko-biologiko indartzen du. Termino horrek duintasuna urratu dezake eta estereotipo negatiboak sendotu. Ikuspegi sozialetik desgaitasuna ez da pertsona arazoa, baizik eta gizartea sortzek dituen oztopo ondorioa. Horregatik hizkuntza inklusiboa eta errespetukoa erabiltzea funtsezkoa da. Egokiena desgaitasuna duen pertsona bezalako terminoak erabiltzea da. Pertsonak erdigunean jarriz eta etiketatzen saihestuz. Hausnarketa gisa, hezkuntza erreta eta eraikitzen du. Hitz egokiak erabiltzeak gizartea inklusiboagoa eta bidezkoagoa sustatzen du. Hitz desegokiek aldiz diskriminazioa sendotu dezakete. Beraz, arduraz hitz egitea ezinbestekoa da, pertsona guztien duintasuna bermatzeko. 2.1.5 Terminologia errespetuzkoa. Zulueta, Peru, 2017ko 3/11. Terminologia egokia egunkarean. Albistea, El Correo. Albiste honetan ikusten da terminologia egokia erabiltzen dela, dibertsitate funtzionala termino aukeratzen duelako. Hitz horrek errespetua sustatzen du eta ikuspegi inklusibo batetik abiatzen da. Pertsonaren duintasuna lehenetsiz terminologia egokiak garrantzia handia du. Hizkuntzak errealitatea nola ulertzen dugun baldintzatzen duelako. Dibertsitate funtzionala, termino pertsonen mugimendua edo gaitasunen aniztasuna deskribatzeko erabiltzen da eta helburua da pertsona guztiak modu berdinean tratatzea, inor baztertu gabe. Horrek ikuspegi barnetzaileagoa eskaintzen du, pertsonak etiketa murriztatzaileen bidez definitu beharrean, euren aniztasuna errespetatuz azaltzen baitu.